ikuskizun berri bat, hori hasteko. Eta, bueno, berez hasi ginen gure musikari batekin harremana dugunekin Carmiña Dobale. Bea berez artista bada, eta, bueno, esposizio bat intzun marrazki batzukin. Beak egiten ditu beti bi punturen artean dalerroa elkartzen ditunak. Gustatu zizaizkigun, egia da ikusi ginen zenen zerbait transmititu zigula, eta hortik abiatu ginen. Eskatu genien liburuxka bat, marrazki batzukin, gu marrazki horietatik aukeraketa egin genuen, eta bi punturen artean lerro bat saitun etorri zaigun Joxan Hartzeren poesia, zein dan bideri laburrena, biderik ederrena, segituan. Eta esan duen, bi punturen artean, bi puntu horiek, bi artista horiek elkartu behar ditugu, nola, dantzaren bidez, dantzaren bidez, lotzen ditugu bi puntu horiek. Segurako txapelketako eskatu ziguten zerbait egitea, zerbait aurratu genuen, han bi koreografi aurratu ziren, eskainitzien, eta hortik arrea orain arte iritsi eta bueno, emaitza hor dago. Zer dena, ez? Bai musikan aldetikan, marrazki, bideratzen ditula asko marrazki, dantza eta poesia batea, eta dantzak igual diara betiko dantzak, baina musika ezberdina izanik, igual de dantza ikusiko zu ezberdina bezala, baina nik uste ia dena dela ezberdina, ez? Beste ikuskizunetan beti izan dugu zerbait aurrekoa aprobetxauta, bai dantzan aldetik, bai koreografin aldetik. Oaingo honetan, aier beho bide, beti izaten dut berrikuntzan bila da bilela eta esperimentatzea gustatzen zaio nahi, esan zu, goiti bera dana berrituko dugu, eta ala izan da. Beak bilatu duna da, lotura, bai poesia, bai marrazkiak eta dantza. Hiruek uztartu egin ditu, eta nik uste gauzak oso, sorpresa handiak egongo diela, nik uste baietz. Azkenen nahizuna eman da, begira on bat, jendea ondo gatzea, guztua gatzea, orduan lan askatzen du horrek ez, atzetikan ensaiok egon dia, iraietik batez ere eman dio bastateko indarra, baina azken hilabete honetan nekatu ensaiok egiten, baina azkenen guztua sentitzeko ez, eta izugarrizko lana izan da, Elin aldetik, Aierten aldetik, denen aldetik izan da izugarrizko lana. 25 dantzari daude, bereziki dago, 25. Dantzaria da Itziar Oiarzabal, esan beharra dago aurten 20 urte hurrena dela lurrekoa ere, eta ikuskizun honei ere berezitasuna eman nahi izan diogula ez. Itziar Oiarzabal Atik konpainian dantzatzen du, alurrek aurten utzi egintzun, bere ordutegingatik, bere gauzengatik, baina, agurra bezala edo izan du deu bea dantza bat egitea ikuskizun hontan. Bakardadea da, marrazkia eta musika lagunduko diona eta berak dantzatuko duna. Orduan, 24, Itziar 25. Leido Rantzoken izango da, larunbata 6, atxaldeko 8 Jende animatzea, gu pozu dozik hartuko ditugu denak.